1962 urtean zabaldu hauen, Jesusi Etxebarriak Akademia, eta 2012 urtera arte milaka ikasle izan zituen. Arrasatekoak edota Debagoieneko herri askotatik etorritakoak. Solfeo ikastera batzuk, pianoa beste batzuk, edota harmonia, edota gitarra elektrikoa ere bai, eta bajua ere bai, edota txistua, danetik erakusten duen Jesusi Etxebarriak. Eta egindako lan hori, oin aitortza bat jasoko dau, Arrasate Blues jaialdian omenaldiz egingo dutzelako ebixar. Jesusi Etxebarria bera, zeuketia gure zue, bagoazen bada, bere etxera, hauxe data, bere etxia. Kaixo. Kaixo, kaixo, bai, eso delta, venga, pasa, pasa ahora. Pasa. Delta. Zemo oso, Jesusi? Ba, nau oso derto, porque bixar biostiaia homenajia, de nau pusik, baina, porque gente guztia dau esaten gaiere kaldien niri, oso izango dela egun oso derra, bixar. Bari, merezi dozulako izen, berrogeita mar urtetan, berrogeita mar, bai, berrogeita mar. Kasiak lokal honetan. Bai, or, bai. Lehenengo hasi nintzen nire txien, bos urte, eta gero beste denak, hemen txe nire bizia, bizitza, bizitza. Mila beratzen honetan, hirurogeita bixen hasi zinen, da 2012 arte egon da zinen. Hori, xe, bai, bai. Eta esan behar da, Jose Mari Arizmendi Arrietak, bultzatu zinuela, ez da, akademisa esan usten bukatu ginen guenien dianek karreria, pianokua, esan usten segatik ez da izan atzen, azten butel klasiak. Eta, bueno, bieldun usten berez ez to loba bat, eta arekin azinetzen, ja, markinakua, zan mutikua, eta gero, bigarrena izan zen, bere lagun bat, bebai markinakua. Eta hirugarrena izen zen, nire aizpa begonia. Eukizaban ikasle pila bat. Pilua ekuidot. Milaka. Arrasatekuak, baina Debagoien osokuak, ez? Arrasatekuak lehenengo, baina gero jasinitzen egin gitarria temuten, getorten ziren, ba, Bergaratik, Oñati, Atxabalta, Eskoriatza, Bitoritzeko bai, jente pilua etorri da, bai. Zure instrumentua pianua da? Lehenengo, bai, porque ni bukatu neguen pianua 20 urtekin, Juanito Artzamenderekin. Eta gero, guztetak jatzen abe bai asko gitarria. Eta hasi ditze bebe gitarri ikasten. Eta gero, esan ustien bebai mutikuak, muten duzu txistua? Eta ez, baina Juanito bebai ikasten txistua. Eta gero, ba, horrek instrumento hirurak. Ah, eta gero gitarra elektrikoa bai, gitarra elektrikoa bebai hasi nintzen ba, berrogeta mar bat urtekin, eh? Eta Donostira baten zinen, bai, bai. Gitarria doa baju hartu, bizkarrien eta autobusien. Gitarria eta autobusio goten nintzen. Eta gero ikasi nengo gitarra elektrikoa, eta esan ustien mutikuak, eta Jesusi, ez duzu emuten bajua? Eta joan nintzen bebai profesora Bardinena, ikaste bebai gitarra o bajua. Ezeiten ziren oso politxak klasiak. Porque etorten zin igual hemen, ba, igual sortzio, hamar, neska mutikuak, eta denak abesketan, jantetan. Eta izete esan polizia, ba, joi, jantetan, boleruak, danetara, bueno, danetara, eh? Eta gero, ja, hartzitzitzien nien mutikuak ja, ikasten gitarra elektrikoa, ja esan beste klase bat, bueno, beste musika bat. Por ejemplo, Potes, bueno, Potes dago egua, baina hori estilua izete esan. Arkada sozial, eta gero bai, estrangerua die Metallica, bueno, pirua, The Clash, danak. Arrasateko rockeriena, ah, bai. Zu izen zara orduan ikustu bai, dutenez. Bai. Ni izen ez gainera, esaten nostien mutikuak, Josu, si tienes una marcha, esaten guen darago, esto, nera, alumno darak. Bai. Eta korretan zara, ja, jubilau zinen egun horrekin, da plakia bekendu zauen egun hori eta... Zeroko penia. Bai. Ui, atia. Baten badator. Zer izoko. Emoten dut zazu baimena zabatzen bai, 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 bai. Bai, bai, bai. Zer izoko da. Abe zer izoko da. Abe zer izoko da. Abe zer izoko da. Alba! Oi ba! Oi! Guardion, azpaliko! Asier, bapizimo! Oso bat urte! Oso bat urte! Onda gana? Oso derto. Bai, hemen hasi nintzen lehenengo akordiak ero. Ikasen. Guntuzu, ja, automatikoki gitarri hau txero, ja, jartzen nintzen zigian,
aurki izan eta placer bat izan zen. Zurekin hastia zehozetan niretzako bizitza zua izan dena. Ze bat urtekin ebiliz izan nirekin? Amairukin. Amairukin. Amairukin, da bota baso bota esei urte atzera. Hona hemen egon barik. Eta ondo, eta... Eta pasatako orduak, eh? Claro, claro, eta ondo ebiliz izan nirekin. Oso, ondo, posik, oso posik. Nire bai zurekin. Alternatiba bat zen, aukeria ikasteko Metallica, Eric Clapton, Euskal Musika, eta pixkat...